Eguerdion landare toki errupi zelaitik, gaur ere partia dugu hemen landare errupi zelaian, hain justu ere Espainiako kopako lehen partida. Gero azalpenak emango ditu, nola izango den liga, baina gaur hemen erranik, maila nagusiko, Espainiako maila nagusiko, Labila taldea hartuko du 12 aurrera. Jakin dezagun pixka bat, gero izango dira ereserkiak eta komentario guztiak, baina jakin dezagun pixka bat gaur Jonanderrek zer aipatu digun partidaren inguruko kontuak batez ere, eta hauxe dugu berarekin egindako elkarrizketa edo dena delakoa. Lehenbizi jakin galdetu digu, ea orain arte ligan egin duten norabidearekin edo orain arte egindakoarekin pozik dauden, hori da berak komentatu diguna lehenengo. Egia esan, beste temporadak bezala, beti gogoekin haste ditugu eta lana beti ondo ite dugu, baina emaitza hauek egia esan ez genituen espero, ze liga berri honetan uste denon maila handia gozala, badagoela, baina gu ematen ari gan maila ere ez genuen espero, eta guztua gaude taldea, gogor lanian, eta egia esan espero ez genuen, baina eharki joa. Gernikakoa bereze izan zen, derbia, gainera berdin dut lehen zatian, gero pixkanaka oso ona, ez da? Bai, Gernikakoa gutzako oso handia izan zen, ze aurreko urtetan han partio asko gutxingatik galduta geho, nik uste genekagula hor garantza bat klabatu da, eta kendu nahi genuen aspalditik, eta gutzako partio horrek asko suposatu zen. Eta bukatzeko ligakoarekin, ze horri jarraituko du. Pixka bat, nire ustez pikin bat izan da, aurrenetatzen lortu duzuen oreka jokoan. Bai, egia esan, entrenamendutan noain pixka gehiago egia banatzen, zentratzen gehiago bakoitzan lanian, ze ikuste genuen bakoitza berarruan onanean geho bakarrik ateatzela bien arteko erlazioi. Orduan hortan egon geha lantzen, eta ikuste bere fruituak gehi dala ematen, eta egia esan oso guztua daude, alde osua. Ligan bigarren, gaur Labila, hirugarren, maila nagusian, zer kezka sortzen dizu horre? Bueno, kezka azkenian kopako asunto hau, ondo torriko zaigu pixkat probatzeko nun gauden, eta ze mailak haun, bakigu baiek azkenean lehenengo mailan egon da baien nivela altua izango dela, baina, bueno, polita izango da pixkat trebatzeko eta ikusteko ze nolakoan desberdintasun hori, eta maila bak haun behintzat horreka pixkat emateko. Gaur teknikaekin eta kontrario asko aztertzen da, zer referentzia dukazu talde honena? Egia esan, ikusi egunagatik eta entzun detenagatik, eskura asko jolastun talde bada, fase estatikotan ebai, lehenengo mailako talde gehiena bezala fuertea, baina batez ere asko uste zaiola baloian mugimendu mantentzea, goi bezala, hasi que partido polita izango ala ustez. Horixe beraz, ez dut esan, abizena, Jonander Zapin jakina. Bueno, labur besterik ez da ere, bere ikuspegia azaldu digu. Orain arte esan beharra dago, ligan 7 parti jokatu dituzte, bat bakarrik galdu dute, liga esan nahi da, elite liga, Espainiako maila nagusikoaren bigarrena, eta gaur kopari ekingo diote, kopa Espainiako maila nagusiko hainbat talde, gero xehetasunak emango ditugu, gehi elite mailako beste talde batzuk ariko dira. Gaur lehenengo jardunaldia izango da, B multzoan, gero aipatuko ditugu zeintzu diren multzo honetan, eta orain gero xehetasun guztiak emango ditugun, guztiak edo gehienak emango ditugunez, jarrituko dugu pixka bat, taldearen ereserkia eta jokalarien irtera, ia 12 diru gain gainean.
tú nos digas. Cara. No lleva la auricular. Si es que no lleva la auricular. Jerónimo, ¿estamos? Iker. ¿Estamos, Iker? Julio. Villa. Ederki, esan bezala, gaur landare toki errubi zelaian, bi maila desberdinetako partidak taldeak izango ditugu ikusgai. Espainiako kopako lehen jardunaldia Bemultzoan, eta Hernanik elite ligan diarduen taldea, bigarren da sailkapenean, eta aldiz La Vila Villajoiosakoa, Alicantekoa, hirugarren da Espainiako maila nagusiko ligan. Beraz, berez bada aldea, bien artean, eta baina ikusiko du talde bakoitza nola hartu duen gaurko norria hau biztan da. Ikustekoa da, Blancos y azules, sí. Maila nagusian diarduen talde bat. Números, Vila? Berez, Son seis blancos. Elite mailan baino zertxo bait gehiago izan behar duela. Hala uste dugu eta baina ikusiko dugu norgehiagokan zehar. Partida hasi zela minutua bete da. Bila atera du. Hernaniren zelaiko 22 metroko lerroan. Uztartzela xoa osatu eta orain aurrelariak... Él está bien, él lo va haciendo bien. Sí, va por el medio. Va por el medio. Uztartzela xoa erditik doa, baloiaren jabea. Sí. La Vilakoa alegia, ensegu lerrotik 18 metrora eta orain uztartzea por medio. Hernaniren alde, uztartze bildua. Hagen aurrean eta uztartze bildua izango da Hernaniren alde, ikusi duzen bezala jokaldi horretan. Por favor. Ikusiko dugu orain uztartze bildu horretan, pisuari dagokionez eta maila nagusian, Espainiako maila nagusian aritzearen eskarmentua balia dezaken La Vilak edo alderantziz, Hernanik hasieratik indarra erakutsiko duen uztartze bilduan, baloia Oliveirak sartu du eta ezkerraldera juega la ventaja. Eskura jokaten, abantaila La Vilaren alto. Naizta aurrera itzinera hori baloia Hernaniarrei. Epaileak aintzat hartu du, abantaila legea. Eta orain, La Vila aurrelarien bitartez, metro batzuk irabazi nahian. Eskura jokatu hori ezkerraldea. Armailaren aldera. Azules, siguen en ventaja. Suelta Blanco. Abantailaren suelta Blanco, aguantar. 22 metroko lerrotik hurbil eta orain eskura. Hain justu ere. No hay ventaja, vamos al placaje alto. Blanco, 14 blanco, placaje alto. Placaje altu xamarra izan dela adierazi du epaileak. Eta zigorkolpea Hernaniren ensegu lerrotik 18 metrora. Aukera aparta du La Vilak. Agetara jortitzeko eta astapeneko 3 tantoak, baina ez, jokatu egin nahi dute. Eskasera ensegu lerrotik 10 metrora. Han ikusiko duzu, pixkanaka Hernaniren babesleak, garrantzitsua diralko aipatuko ditugu. Zulaika aseguruaren iragarkiaren azpialdean, esiak egiten dituen segurlan enpresa, esiak eta metalezko altzairuzko kontu egiten dituen Perfaida, behan dagoena, segurlan aseguruak. Está fuera de 15. Correcto. Eta ja eskasatera du La Vilak, ensegu egiteko aukera aparta daukate, uztartzela xoa osatuta. No. Ensegu lerrutik. No. Vas al suelo y
No, no, no. Zigor kolpea No, no, no. Labilaren kontra. Ya, caes fuera y ruedas dentro. Adierazi No du, dos. Nola baite Atrás. lurrean ibili dela baloiarekin. Orpokatzailea, okerrez bagaude Cesar Emiliano Gómez. Eta zorionez, Hernaniren aldeko zigor kolpea albora bidali dutena Hernaniarrek eskasera. Hain zuzen ere, hor jarriko dute jokoan bildakoek. Gracias, blancos. Zelaien dagoen ikurrin handi horren parean. Zikuñaga papergintzan diherduen Iber papelen iragarkiaren azpialdean, hain justu eta Kapa Kirol jantzien iragarkiaren azpialdean. Hernani jaso du baloia, Xabi Garmendiak, Xabok, baloia bi eskutara, uzartze irekiara egin du, eta orain jarraituko dute baloien jabe izaten aurrerariekin, eta ikusi duzen bezala, Aritz Oliveirak, Zangoz defentsako ostika da, baina Aguanten. Bilak, Sí. Labilak jaso du, eta orain eskura zabalduko du Armaialdera. Hain justu ere, Cesar Emiliano Gómezek, baloia. Baina Ventaja. hartu du baloia, eta orain... Es adelantado. Tiene una opción real de coger la pelota, ya está. Eta Es adelantado para Hernani. ikusi duzen bezala, aurreratu ba, baloia aurrera erori da. Adelantado. eta Yo creo que es adelantado. Tiene opción real de coger la pelota. Hernanirentzat, Sí, sí, yo creo que sí. bazirudien izazitekela zigor kolpea, baina ez. Orduan, uzartze Dime. bildua. Hor justu kasik markagailuaren parean, zelai erditik metro batzutara, iragarki beharrek ere baditu, laguntzaile beharrek ere baditu Hernanik, bestea beste, buko bat taberna, kronika badakizueia, Hernani aldean dagoen eguneroko egunkaria esango genuke, eta coach sistemak, marketing industrial sistemak. Horren azpialdean, uzartze bildua Hernanik irabazi du, Oliveirak hain justu ere arrozpideri eman, orain uzartze irekia, berriro Oliveirak, Aguanten. Kapoko eskatzen duen jendeak, zaleak, berriro Oliveirak, orain Andoni Larrartek tinko jaso du baloia, baita 200 metro irabazi ere, baina baloia ez da ongi kontrolatu izan, hala ere Julen Kano jaso du baloia, gaur Aguanten. Irul garren lerroko giltza denak, eta Beñeta Arizetek ostika da, gertu da Annartz Elosegi, eta zigor kolpea Hernaniren alde. Tienen que soltar cuando el placador está en el suelo. Baloia askatu behar dela, hori askotan gertatzen da, plakatua denean, baloia askatu behar, ez du askatu, ondorioz, orain aukera arrozpidek, albora bidaltzeko baloia, Zangoz, Armailen aldera, eta luze gainera. Labilaren, ensegulerrotik, 15 metrore 2-2, ¿verdad, Julio? Eskasa o 2-2. sakea. Marca aquí, ahora solo dicen ellos. Si no hay tiempo, lo paro. Ea zenbat egiten Hernanik hilaratzean, uste dutena jarriko ditula, 7 jokalari, hain zuzen ere. Laizter emango izuzugu 15-ekoak, baina ikusezagun zerrenda honetan. Orain Xabat untzue baloia jarri du jokoan, baina zoritxarrez Labilak lapurtu du baloi hori, eskura jokatzen hasian ensegulerotik oso hurbil eta, han ezkerraldean, Urumea ibai ertzearen, han abiatuko da jokaldia Hernaniren alde uzartze bilduan. Uzartze bildua Aritz Oliveirak jokoan jarriko duena. Gogoratu, Elite Ligak etenaldia izango duela, maila nagusia bezalaxe, ogorezko maila bezalaxe, Espainiako ligari dagokionez, eta orain koparen lehen faseari dira jokatzen, eta lehen fase honetan 4 multzo dira, 5 taldeko 4 multzo,
eta Hernaniri, iaz lortutako sailkapenari dagokionez, B multzoan zozketaren arabera, B multzoan diardu. Oliveirak eskuin aldera, eta orain Anartzek ensegua. Anartzek ensegua. Pase bikaina egin dio Arrozpidek eta Anartzek lehen ensegua. Hain justu ere, 10. minutuan. Que no, perfecto. Anartze losegik. Bueno, gracias. Oso pase egokia izan da, Arrozpidek egin diona. Eta orain aukera guztia du, baliatzeko, Beñat Arizetak Agetarako jaurtiketan, erresa du, hurbil, Agetatik hurbil, bere ezkerraldea, baina ez du guzti huts egiteko aukera izango dute. Hori da, 7 eta huts, Hernani aurretik. Ikusi duzu irudietan, errepikatuan, nolako pasa egin dione Arrozpidek Anartze losegiri eta ederki baliatu du. Partidako lehen ensego egiteko. Izquierda, derecha. 7 eta huts, beraz. ¡Un balón, por favor! ¡Tiempo parado! Hau da, zerak, Tiempo parado. Labilaketarako den 15koa, Ignacio Kai. Sí, ya, es que creo que están eta todos Juan así, Ignacio Pérez, Arroñak, ezkerret eskuin Arroñak. Bia, orpokatzailea César Emiliano Gómez. Tiempo de vuelta. Bigarren lerroan, lau zenbakiarekin Juan José Hidalgo eta 5 zenbakiarekin Héctor Matamoros. 6 hirugarren lerroko ezkerri galean, 6 zenbakiarekin Pedro Martínez, eskuin galean 7 zenbakiarekin Asier Pérez, eta giltza 8arekin Ese sale bien, perfecto. Maximiliano Melian. Uzartze erdia, 9arekin Estanislau Pérez. 10 zenbakiarekin joko zabaltzaile Álvaro Vilches, 11arekin ezkerri galean Asier Redondo, eskuin galean 14arekin Nicolás Ponce, eta erdietan 12 zenbakiarekin Jerónimo Pandelo, kapitaina gainera, eta 13arekin Santiago Gómez. Eta 15 zenbakiarekin gibelean Baltasar Montoya. Hori da, gaur Labilak atera duen, zelairatu duen 15koa. Orain eskasa, Labilaren alde eta eskura jokatzen ari dira. Erdien bitartez orain segulako jokaldia egin du. Eta muy bien. Ensegua. Minuto 12. Hain justu ere, Santiago Gómezek 12. minutuan. Santiago Gómezen ensegua 12. minutuan. Eta aukera ezin hobea du, Labilak Agetara jaurti eta beste 2 tanto gehitzeko. Momentu zala ere, 7 eta 5, Hernani aurretik. Orain bigarren erdia 12 zenbakiren ikusten duten bezala, kapitaina Jerónimo Pandelo. Te queda en mente, Jerónimo, ¿vale? Jerónimo Pandelo jarri du, kokatu du baloia, eta errax. Ez, guk errax izan dugu, baina eskuina egean jodu, eta beraz, hola segeratuko da markagailua. Joder, macho, no se... Hola segertatu da markagailua. Hain justu ere, 7 eta 5. No, le he hecho ahora un vistazo. Vale, perfecto. Hernanien 15ko emango ditugu jarraian. Para ti, Julio, probablemente, ¿vale? Lehen lerroan, bat zenbakiarekin Endika Arrillaga eta eskuin Arroin Beñat Iradi 3 zenbakiarekin. Azalkaria Xabat Untzue 2 zenbakiarekin. Bigarren lerroan 4 eta 5 Andoni Ararte eta Xavier Garmendia. Ha soltado, suelte. Suelta. Hirugarren lerroan 6 zenbakiarekin Joseba Díaz de Mendibil eta 7arekin. Perfecto, perfecta la recuperación del 13. ¡Suelta, Blanco, suelta! Ya está, quieto. Uzartze erdia,
Aritz Oliveira behatzierekin, joko zabaltzaia Marzen Bakiarekin Ekaitz Arrozpide, ezkerre galean Amaikarekin Ibon González, eta eskuine galean Jaime San Nicasio barkatu. Eta erdietan, Amabiarekin, Gaizka Arrizabalaga eta Amairoarekin, Beñat Arizeta eta Amau Zenbakiarekin Gibelean, askotan bezala, ¡Suelta, suelta, Blanco, suelta! Anartz Gracias, Elosegi. Blanco. Jokoak aurrera jarraitzen du, zelaiaren erdian, Labila erasoan, eskuko jokoa, eskuinaldean, errekaldera. Eta zartze irekia baliatuko dute Labilakoek. Eskura jokatu eta orain aurrera egiteko aurrelari bitzez, baina ez blokeoa ona izan da. Placaje, suelte. Está. Baloi utziko du. Eta Arrozpidek pase ona egin ondoren, ezin izan du jokaldiari jarripenan, ezin izan dio Anartz Elosegi, baina bai baloiaren jabe jarraitu Hernani. Uztartze irekia, Oliveirak baloia jaso eta ezkerraldera Xabati eman, Xabat Untzueri eta beste uztartze ireki bat, Hernanik du baloia bere eskutan. Últimos pies. Aritz Oliveirak zangoz, taldekideak jokoan jarrarazteko, eta baloia Hernanik hartuko du Blanco, no había fuera. Ez zegoen joko Fuera zabatik. Uztartze irekia, Oliveirak Xabi Garmendiari, Beñat Arizetak pase Jaime San Nicasiori, uztartze irekia berriro, Xabat Garmendiak saiatu da... ¡Suelta, suelta, suelta! Saiatu da talkaren bidez, baina uztartze irekia eragindu, eta jarraitzen du Hernani baloiaren jabe, ja dozena erdi bat jokaldi eginda. Quietos, quietos, quietos. Calma, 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 calma. Fase horretan. Calma, chicos. Jerónimo. Ea, etenaldia. Erlojuak geratzeko Perfecto. unea. Eta Paramos el tiempo. Epaileak adierazi du jokoa, agindu eman du jokoa geratzeko, erlojuak geratzeko hain zuzen ere. Perfecto. Hemos tenido ahí... ¿Te puedo pedir una? Gracias. Hemos tenido 4 faltas en el primeros minutos y ahora muy bien, ¿no? Venga, va. Esan dugun bezala, etenaldia, momentuz, ez dugu adierazi, baina gaur pixkanaka, eguzkia agertzen ari da, Hernaniko landare tokerri zelaiaren goialdean, leku askotan bezala, esen pensatzen dut, zelaia jakinda segurali egin dituen azkeneko bi egun hauetan, euria eta elurra eta hotza eta gainerakoak, jokatzeko batere aitzakerik ez du gaurko berdeguneak. Lekutxoren batean edo bestean lokatza, baina hori... Tiempo de vuelta, cuando quieras. Egin duen eguraldiari... Es parcial, la cogemos aquí. Ezin gehiago... Iker. Eskatu, alegia, zelaia egoki Iker, opción, ¿qué quieres? ¿Melé? Vamos a la melé para blancos. Iker Eizmendik... Vamos aquí y evitamos ese... Adierazi dio epaileari... Eso de plástico. Vamos acá. Uztartze bildua Villa, aukeratu duela. desde donde estás echame una mano, ¿vale? Eta ez errepikatzea alboko sakea. Beraz, Aritz Oliveira baloia Formamos, por favor. eskuetan duela. Hernaniren zelaiko 10 metroko lerroaren gainean. Beti ere, errekaldean prest uztartze bilduan talde bakoitzeko lehen lerroa sartzeko eta uztartu dira, Oliveirak baloia pikin bat Hernaniren alde. Aguante, aguanta, no. Eta ventaja, fuera de juego, número 9. Abantaila izan du Labilak eskuinaldetik, baina Barrazainak adierazi du, ikusi duzuen bezala, alboratzea dela erasoa. Los 3/4 fuera de juego. Todo fuera de juego. Epaileak adierazi du, Hernaniko... Ya, pero bueno. Hiru laurdenetako lerro, joko eskampo zegoela eta horregatik zigor kolpea Labilaren alde. Ea La verdad que... Han urrun,
Hernaniren segolerrutik 6-7 metrora, hain justu ere lehen aipatu dugun asesoria Zulaika asesoriak duen iragarkiaren azpialdean, Hernaniren babesletako bada, Zulaika asesoria. Han izango du aukera Labilak, jokoan jartzeko baloia, Cesar Emiliano Gomezek baloia eskutan duela, eta erdialdean, bikain, bi eskutara usatzela osatu, eta honek adierazi nahi du, aukera aparte izango duela Labilak ensegu egiteko horrelarien bitartez. Hori da, beti ere pikin bat gehiago izango da aurrean Labila, bere eskarmentuagatik, Espainiako maila nagusian diharduelako, beste hirugarren sailkatua delako, eta horrek adierazten du izango duela zerbait gehiago Hernani baino. Momentuz behintzat, esan bezala, 19. minutua bete da, eta orain bai aurretik jarriko da Labila, Villajoyosako Alicanteko taldea. Momentu 7 eta 10 aitzinetik jarri da, aurrelarien bitartez egindako ensegua, eta orain aukera izango du agetala jaurtitzeko lehen erdiak. Pandelo Jerónimo Pandelo kapitainak, eta baita lortu ere, beraz, 17 eta 12 aitzinetik aurretik. Perfecto, sí, sin problema. Lehen entzut dugu partidaren hasieran Jonander Zapiain, gaur ez da hasieratik, ez du hasieratik jarri Igoz eta Polidori entrenatzaile bikoak, biztan da. Kopa hau erabili dezaketela, erabiliko dutela aldaketatxo batzuk egiteko, ze Jonanderrek partida asko jokatu ditut, dagoeneko aurten. Eta atxen alditxoa, baina seguro bigarren zatian zela iratuko dela. Orain, Antoni Larrarte gustartze irekia eragindu. Ha limpiado. Arrozpide. Ya ha limpiado y ya está, sí. Pasea, gustartze irekia. Suelta. Arrozpide pase egin dio. Suelta! Gaizka Arrizabalagari, baloi askatzeko agindu dio epailea. Ganartzelosegik erasoko hostika da, baina Correcto. ongi hartu du Labilako ezkarregalak. Hain justu ere, La arranca. hain justu ere, Asier Redondok. Jarraitzen du jokoak zelaiaren erdian, marraren gainean. Fin ventaja de adelantado. Hay 50-22, ojo. Álvaro Pitxesek, Burrun, Erreka aldera, eta han Oliveira. Ventaja. Erranik uzartzer die, baloia. Juega. Gorde baina, Fin ventaja. kendu egin eta lapurtu egin diote baloia Alicantekoek, eta ensego ere bai eskuinaldetik sartuta. Hemen akats ongi baliatuko du Labilak duen suposatzen dugun eskarmentuagatik. Eskuine galdetik beraz Labilaren ensegua 22. minutuan. Eskuine galetik bikain sartu da, abiaduraz. Okerrezpa gaude eskuine gala, Nicolás Ponce. Ba ezpa ere, gero ziurtatuko dugu, datuen arabera, eta momentuz behintzat aurre hartu du Labila taldeak. 7 eta 17, 22. minutuan. Ponceloren ensegua. Orain agetako jaurtik eta ensegu transformaketa lortu nahian, baina ez dira beraz, bi tantuak
gehigarezko bitantoak markagailuroko. Ez du asmatu. Recuperando todos los saques. ¡Un balón! Bueno. Ez du asmatu. Qué estilo, bueno. Jerónimo Poncelo. Eta orain jokoan, Erranik, Ekaitz Arrozbideik pumpa pare bat egin jo, eta orain Gorantz taldekide ailegatzeko, baina ez du ongi asmatu Hector Motamorrosek. Aurrera joan zaio gaina baloia, beraz uzartze bildu izango litzak Erranik alde, baina abantaila legea adierazi du epaileak. Anar, no es alto, no es alto. Sin ventaja adelantado. Xavier Garmendiak Arrozbideri eta hor arriskutsua izan da. Ya. Jokalditxo hori. Calma. Oye, Aritz Oliveira. ya tomo yo la decisión, ¿vale? Arriskutsu xamarra egin du hor. Estaba parando el 24. Blokeo hori, eta ez dakigu epaia zederaziko dion. Hitz egiten ari da, Barrazainarekin. Baina litekena da, txartele hori erakustea arriskutsua izan delako. Mide mal y ya está, va a ser amarilla, ¿vale? Sé que es un contacto en el aire. Hori aterako dio. No creo que sea nada serio, pero le tenemos que sacar de minutos. Ez du ongi neurtu Erraniko jokalariak distantzia eta... Vale ya, pero mala suerte. Arriskutsu xamarra izan den arren, txartel hori aterako dio Erraniko jokalariari. Mide mal, contacta a un jugador en el aire, lo siento mucho, pero tiene que ser de minutos, ¿vale? Amala esan dugu, baina Jaime Sannikazio egotzi du epaileak. Si ahora lo cambian, que lo cambien, ¿vale? En el 24. 24. minutuan, Hernani jokalari bat gutxiagorekin geratuko da. Tienes cambio de sangre si lo necesitas, ¿vale? Eskerregala Sannikazio. 10 minutuz. A lo mejor es cambio de sangre, tiene una herida en la rodilla. Ikusi duzuen bezala. He dicho a lo mejor, no te he dicho que te quiten. No he dicho que te quiten, Plakaje ditu, baina... Es el 14 en el 24, ¿vale? Arriskutsu izan da, baina ez... Minuto 24. Kanpora... No va a hacer falta, parece, ¿vale? Que le va a poner un este y ya está. Nada. Hernani, amalo jokarekin, orain etenik da jokoa, biztan da, badirudi kontrarioak, Labilako jokalariak, plakaje berantiarra jaso duen jokalariak, odola pixka bat ere baduela, eta orduan zainketa behar du hor bertan, horregatik epaiak adierazi du etenaldia jokoan. Vamos a ir empezando, ¿vale? Ahora te incorporas, que tendré que poner eso y ya está, ¿de acuerdo? Vale. Epaiak adierazi du, jokoan jartzeko momentua dela, buka dezala. ¿De acuerdo? Labilako medikoak edo... Ahí está, donde estáis, a 10 metros, ¿vale? Masajistak. Labilako jokalariak badirudi errekuperatzen ari dela. Baltasar Montoya. Eta jokoak jarraituko du. Gogoratu. Hernani eta Labilaren arteko norgeoka hasi zela ia da 22. minutua bete da, 25. Markagailuan 7 eta 17 Labilaren alde. Cuando quieran, Vila. Bieseio egin ditu Labilak eta... Está, es un pasillo, yo creo que es suficiente el pasillo, ¿eh? Oain eskasa alboko sakea. Jokoan jarri du Gomez, Cesar Emiliano Gomezek. Eta eskura jokatuko du Labilak eta baita ies egin ere. Ezkerregaldea eta ensegua izango da. Bai, ezkerregaletik. Ensegua bai ezatu du epaileak. Eta beraz, Asier Redondoren ensegua. 26. minutuan. Asier Redondoren ensegua. Hau,
logika den bezala. Kaltegarria izan ditek Hernanientzat, batez ere hain azkar olako aldea lortzea Labilak 7 eta 22, pixka bat eutsi behar zaiolako partida osoan, eta orain momentu garrantzitsua izango da, behera erabatez jaisteko. Logikoa izango litzateke, kontrarioak maila hobea duelako, eta orain beste 2 tanto gehitzeko markagailuari, aukera Pandelo, Jerónimo Pandelo. Número 12 azul, 2 puntos. 12 azul, 2 puntos. 7-24. Pandelo kapitainak markagailuratu duena. Hortaz, lehen zatiko 26. minuto, 27 izango nukenik. Labila aurreratu da momentuz 7 eta 24, Arrozbidek sakea egin du, jokoan jartzeko sakea, Labilak ez du arazorik izan gibilean jasotzeko baloia bi eskutara, eta aurrelari bitartez egin nahi ditu metro batzuk Villajoiosako taldeak, Alicanteko taldeak hain zuzen ere. Ea, aurrelarien bitartez, uzartze irekia osatu, eta orain erasoko edo defensako ostika da Jerónimo Álvaro Vilchesek, Anartzelosegik botan la ya. Zangoz jodu, baina micro, vale? Marrazainak adierazi du, baloia joduen lekuan, ez duela potea jo. Son 5 blancos. Gracias. 5 jokalariko hilaratzeak, 2 taldeek, eta baloio askoetan duela César Emiliano Gómez eskasa ateratzeko Armailaren aldetik. Ez da oso garbia izan, baina hala ere Labilak baloiaren jabe jarraitzen du. Ya está, ahí está, no molesta nada, no molesta nada. Zartze irekia, garbia, eta orain Hernaniko defensa zorrotza. ¡Placaje, suelten! ¡Ya está! Plakatua, eta arranca arriba. baloia lapurtu du. ¡Suelten! ¡Suelten! Orain uztartze irekia, garbi aterako dute, Suñaldele Peñatarizetak, Anartzelosegik, Arrozbidek, Andoni Larrartei, plakajea, blokea egin diote, gogorra gainera, eta ondorioz, baloia aitzinera aurrera hori zaio Andoni Larrarteri. Ondorioz, uztartze bildua. Vamos aquí, si os parece, ¿vale? Labilaren 10 metroko lerroaren inguruan. Ya está todo así. Uztartze bildua. Momentu nik uste dute, norgehiagoka entretenigarriak gertatzen ari dela. Pixkanaka aukeratu ditu Labilak aukerak, berak agindu duen minutuetan, oso eraginkorri izan da erasoan, eta ondorioz, hiru ensaiakurik ere egin ditu. Plakatzen, uztartze zelai erditik, eta badoa. Plakatu dute, azken momentuan. Sí. No, es ensayo. Eta Es ensayo. Vamos, estaba tocando el balón, Sí. Baloia pausatu duela adierazi du epaileak. Ondorioz, 4. ensegua Labilak atzeratik, bere zelaitik jokatzen hasita. Guk ez dakite zehazki gero ziurtatuko du. Álvaro Vilchesek egin duen ensegua edo Santiago Gómezek. Kontu. Labilak bere 4. ensegua egin du, eta baita
transformaketa gauzatu ere egin du. Hemendik zaleak, Erraniko zaleak burua altxatzeko. Tiempo parado, se ha parado. Animoak emateko. Cuidado. Baina, kontua da, 31. minutuan, egin duela Labilak bere laugarren segua. Zelai erditik atera Hernanik baloia, garbi jaso gibelean Labilak, eta badoa Montoya, Baltasar Montoya hasi du jokaldia eskuinaldera, errekaldera, baloia askatzeko epaileak agintzen du, eta orain armailaldera eskuko jokoan Labilak ezkerre galdetik, oso azkarra da, keinu pare batein, eta ensegua Chayo 11. Asier Redondo. No, yo creo que no ha sido. Asier Redondok. Zazpi eta 36ko markagailua. Jokoan 32 minutu eta ja gero eta zabalagoa markagailua Alicantearren alde. Zazpi eta 36. Orain aukera izango du kapitainak, Jeronimo Pandelo, markagailuan nagusiago lortzeko. Pausatu baloia, agetarako begira da, eta zangoz sartu du. Hagen artetik, pasarazi du baloia, Zazpi eta 38. Jonander Zaipienik hasieran entzun dugun bezala, izango dela ikusteko, pixka eta maila, bakoitzaren maila ikusteko ona izango dela neurriagoka, eta momentuz agintzen ari da, azken minutu hauetan era bat La Joiosako taldea, Labila, bai aurrean eta bai gibelean ere. Orain Beñat irati dakusagu hor baloia berdegunean eusten, Oliveira, Xavier Garmendiak, eta Natz Elosegiri luze pasa diote, honek behienta Arizeta berriro Anatz Elosegiri, badoa, Anatz Elosegiri uzartze irekia eragin. Dejarle, quieto 10. Tú tranquilízate. Tranquilízate. Arrozpedira izuzen ere, orain berriro uzartze irekia, Oliveirak baloia, eta keinu bat egin ondoren. Ya está. Baina ez du asmatu pasean, kontrarioak lapurtu du, Labilak hain zuzen ere, Labilaren zelaian 10 metroko lerroaren inguruan, aurrera horri zaio uzartze irekiari. Iker, por favor, 13, ven. Estanislao Perezi aurrera joan zaio balaia. Atrás, por favor, no te necesito. Eta beraz, deitu dio Iker Eizmendiri, kapitainari, gaur kapitaina. Epaileak deitu egin dio hitz egiteko, ea zer adierazten duen. Vamos aquí al adelante. Aurreratu izan dela, beraz, aitzin pasea edo, eta gu ez gara huartu, baina Hernanik aldaketa bat egin du. Puede volver. 34. Hain justu ere Arturo Rivas. Vale, calma, está parado, que está volviendo el expulsado, tranquilo. Has entrado tú. Hernaniko lehen aldaketa, Arturo Rivasan ezkerraldean jarri da, igalean. Partida hasi zenetik 36 minutua betetzear, uztartze bildua Labilaren zelaian. Zelai erditik 15 metrora,
Aritz Oliveira baloia eskuetan duela, Hernaniko uztartze erdia. Eta pasabidetxoan sartu du baloia. Eta baita jaso ere Julen Cano, ezkerraldera orain Oliveirak. Arrozbide ganartzeko segiri, baina Quieto. Quieto. Ventaja, no. Eta baloia errekuperatu dute, berreskuratu dute Alicantearrek. Urdin eta Morez jantzita dagoen taldea. Gibelean, 22 metroko lerroaren barruan Hernani saiatuko da. Suelta! Defensan. Uztartze irekia. Anartzelo segiri baloia eta badoa. Anartzelo segiri badoa, baina bakarri doa. Eta ala ere, baloia utzi dio. Oliveira jaso du. Placaje suelta azul. Aguanta. Plakatu dute, baina ez orain ezkerraldera Arrozbidek. Hain justu ere Arrizabalagari, gaizkari. Julen Cano, Andoni Larrazteren pasea jaso du, Julen Cano, giltzak. Suelte! Borrokalari Julen Cano. Berriro Arrozbidek eskuinaldera, orain Endik Garrila jaso du baloia, Arroinak. Sartu da hor, tartekatu da Arturo Pérez, Iker Izmendi. Uztartze irekia Nabilaren 10 metroko lerroan, berriro Arturo Rivas. Eta orain, baloia Ibon Gonzálezek jaso. Berriro uztartze irekia. 9 sobre el 9. Están en ventaja blancos. Baloia jaso du, gogor eutsi dio. Nabilaren 20 metroko lerroan dira. Hernaniarrak erasoan eta zigor kolpea plakatua ez askatzeagatik. Epaiaren keinua ikusten dituzue. Ez askatzeagatik. Marka aquí, Dios, ¿vale? Behar pezain garaian ez askatzeagatik. Eta ondorioz zigor kolpea eskasa loko sakea. Azules aquí, por favor. Marca aquí. Gracias. Errotik, 13 metrora. Son 6 azules. Seina jokalari jarriko dituzte bi taldeek ilaratzean. Seina jokalari eta ea Xabatuntzuek nola gidatzen duen Gibelera, Julen Canoan, Xabi Garmendia. Hain justu ere Endik Arriagarekin jokatu du. Jarraitzen dute aurrelariek. Xabatuntzue eta uztartze irekia. Ventaja, interferencia. Interferencia sobre 9. Eslegozko traba egin dutelako Labilakoek, azka jarri jokoan. Aguanten. Hernanik. Hagen aurrez aurrean, 10 metroko Arnartzelosi sartu da bikain, baina lurrera berdegunera erori da. Jarraitzen du Hernanik baloiaren jabe izaten. Ezkerraldetik, Urume Errekaren aldetik, eta izan daiteke aukera polita, ensei utxo bat egiteko, orain Andoni Larraste jaso, Xabatuntzuek, aurrelarien bitartez sartu nahi du Hernanik barrura, lerroan kokatuta Arturo Rivas, Hagen azpialdean jaia, eta ez da ailegatu. Ez da ensegua izan, baina, bueno, jokaldi luzea eta jokaldi interesgarria. Gainera hor, orain, epaileak adierazi duen arabera. Zangoz jarriko du jokoak Labilak, han ensegu lerrotik hurbil. Defensa kostika da jakina. Luze bai, hemen da Arturo Rivas, baina gainetik pasa zaio, orain jokatu nahi izango du edo ostikoz edo Anartzelosegirekin urruti xamar dago. Blancos, atrás, blancos! Trozan! Herraniarrak atzera urtzeko aitzik pasea izan da, Arturo Rivasi aurrera hori zaio. No hay ventaja! Hori ikusi do. Erabaki du ez zegoela abantaila legerik eta ondorioz Labilaren uztartze bildua, Labilaren aldeko uztartze bildua. Ez dizuegu zen, baina jadanik Hernani Amos jokalarekin ari da, lehen zati amaitzear.
lehen zatia amaitzear, Uztartze bildua zelaiarde erdialdean, hor nonbait Armailaren aldetik. Han ikusiko dituzue, bultza euskeraz, hemen erranin gehiengoak euskeraz diardu, eta horren animoa, markagailuaren gainean dagoen nolabaiteko pankarta edo, eta ezkerrea CMO Balbez entrepresa, lantegia, Labilak ongi irabazi du Uztartze bildu hori, baita jokatzen hasi ere eskura, baina... Ya está ahí, no molesta, está bien. Gaizka Arrizabalaga Juégala. oso plakaje sendoa egin du. Orain zelaiardiraino, ez eta xabatutze saiatu plakatzen ez du lortu, baloia bai lurrean, berdegunean, hor eskuina arroina, Juan Ignacio Pérezek baloia jaso du, eta berriro Armaila aldera. Fuera de juego 4, estás en fuera de juego. Xavier Garmendiari jokoz kanpo adirazi dio epaile. Xabo Garmendiari, zelaiardi erdian, eta zigor kolpea baliatuz, albora bidali du baloia, eta baita atera edo lortu ere, baloia albora bidaltzea eta handik abiertuko da, eskasa alboko sakea, Marca aquí blanco, por favor. 22 metroko lerroaren gainean izango da eskasa alboko sakea Armailaren aldetik, beti ere Erraniren zelaian. Juega. Izan ditu Erranik minutu batzuk erasoan, baina orain alderantziz kontra erasoan Labila hariko da. Lehen zatia amaitzear dela, gogoratu, Labilak... Ha ido por el balón que estaba allí. Bosten segu egin dituela, eskasa luze... Perfecto, correcto. Uztartze laxoa, bakarrik zegoenez, ez zegoenez Uztartze laxoa. No, suéltalo, déjalo. Hernaniko jokalaria besaldera pasa, blokatu eta legezkoa izan da posizio hori. Aguanta ahí, eso es. Abantaila orain Labilaren alde, aurrelariek bitartez ¡Es un gol! Batez ere Hector Matamorusi jaso du baloi hori, bi eskutara, ongi eutsi dio, eta epaileak Hernanien aldeko... Es un gol. Uztartze bildua... Ya está, chicos, ya está. Adierazi du. Eta amaitu da lehen zatia. Lehen zatian minutu batzuk izan ditu Hernanik ongi, aritu dena, jokoan. Baita ensegua lortu ere, lehen ensegua, hain justu ere, Anart zelosegik, arrozpideren pasea baliatuz, baina geroztik minutu asko aritu da erasoan eta baloiaren jabe izaten Labila. Lo que diga Bergara. Eta hori baliatu du, oso eraginkerri izateko erasoan. Bosten segu egin ditu, gero Hernanik berriro aritu da horretu da minutu gutxi erasoan, baina ez duen sego lortu. Ondorioz, 7:38 Labila aurretik markagailuan.
aurten ustagarra izan behar dugu landaren. Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala eta gero bigarren parte bat egingo genuke partidua bideratuta dago, bai partidutxo bat eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, bat, lagunak egitera eta jokoen bitartez rugby mundua ezagutzea eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako eta lagun min asko egiten diralako gehien bat.
Eguerdion berriro, Landaretok errugbi zelaitik. Hernani eta Labilen arteko bigarren zatiari ekingo diogu, ekingo dio epaileak, ekingo diote taldeek. Hernani zelairatu da. Gora dezagun Hernani B-multzon ari dela. Eta hoxe da B-multzonen osaketa bostaldari dira. Lehen esan dizuegu bostaldeko lau multzo hariko direla kopan. Gaur lehen jardunaldia multzo guztietan. Hernani B-multzon hariko da. Hernani, Labila, El Salvador, Valladolidko El Salvador, San Cugat, elite mailan ari dena Hernanirekin batera, eta maila nagusiko Zientzias, Sevillako Zientzias. Hoi da, B-multzoko lehen B-multzoko boskotea. Hernani gaur Labilaren kontra, urrengo neorkeia oka Katalunian jokatuko du, elite mailan diharduen beste talde baten kontra, San Cugaten kontra, abenduaren 7an, hirugarren neorkeiaoka Sevillan Zientziasen kontra, abenduaren 13an, eta azken neorkeiaoka Hernanin hemen Landaretok errugbi zelaian El Salvador Valladolidko taldearen kontra, beraz ez ditu kontrario makalak. Labila lehen esan dugun bezala hasieran, maila nagusiko, Espainiako maila nagusiko 3. postuan dela, 18 punturekin, 4 partidetatik, 6 jokatutako partidetatik, 4 irabazi eta 2 galduta. Kopako A-multzoan talde hauek hariko dira. Barça, Quesos Entre Pinares Valladolidekoa, Ampo Ordizia, Belenos, elite mailan diharduena, eta Las Rozas, elite mailan diharduena. Atzo jokatu zen, Belenos eta Ordiziaren arteko norgeoka, Ordiziak 18 eta 67 irabazi zuen. C-multzoan, Madrilgo Cisneros, elite mailakoa, Kataluniako San Boianakoa, hau ere, maila nagusikoa, elite mailako Valentzia, elite mailako Gernika, eta elite mailako Pozuelo, eta D-multzoan, Madrilgo Alcobendas, lehen mailan diharduena, Burgos, ligako lehen postuan diharduena, maila nagusian jakina, Madrilgo Liceo Francés, eta elite mailako Les Avilés, eta Kataluniako L'Hospitalet. Talde bakoitza 2 partida jokatuko ditutxean, eta 2 kanpoan, beraz, kontrarioak partida bakarrera hariko dira. Multzo bakoitzeko lehen sailkatuek, alegia 4 finalerdiak edo finalorreko jokatuko dituzte, finalerdiak ere partida bakarrera izango da, eta hori zozketaren bidez partekatu edo parekatuko dituzte. Eta finalerdietako garaileak finala jokatuko dute, horiek ere partida bakarrera oraindik non izango den espadakigu ere. Beraz, B-multzo honetan, esan dugun bezala. Hernani, Labila, El Salvador, San Cugat eta Zientzias. Maila nagusiko 3 talde izango ditu Hernanik eta berarekin batera elite mailako San Cugat. Bi taldeak zelaian daude, baita epailea ere, baina atzerapena du. Bueno, ederki. Zain daude, jokalari bat zelaitik eraman dutelako, eta guk zorionez, hemen, ez dakit beste zelaietan, baina gaurtik aurrera, epaileek
zer hitz egiten duten epailak. Yo creo que es el único campo en el que las tengo tal. Porque en Pepe Rojo no me suena. No me suena de haberlas visto. Alegia, ni orain kontatzen ari naiz partida, ¿Qué? baina barne lineatik Ya, me cago en la leche, ya que- zer esaten duen Alas. entzuten ari naiz. Hori zelaian ez da entzungo. No lo baina- menciones, no lo veas muy alto. No lo veas muy alto. Bai. Por ahí nubes grises. Zelaian ez da entzuten, baina esan dugun bezala, bai hemen esatariari den horrek eta partida minen bitartez ikusten ari zaretenak, ikusten entzuten ari zaretenak, entzuten ahal izango duzue, entzuten duzue. Oído, venga. Epaia Vale. zer adierazten duen. Julio, díselo a ellos. Chicos, Vila, en 3 minutos empezamos, ¿vale? Que está ya a punto de llegar. En 3 minutos empezamos. Hasiko dela adierazio de epaileak norgehiago edo bigarren zatia, eta erne egoteko. Está, avisa a Yarnani. Esan Perfecto. dugu Kopa lehen Venga, aldiz a tope, Villa. aspaldiko partea zerrani ari dira ¿Qué? jokatzen, elite mailako taldeak eta maila nagusiko Lo detenemos, taldeak, eta vale. astuta, bost multzotan, lau multzotan, bost taldeko lau multzotan. Hernani lehen esan dugu bezala, ben multzoan hariko da. Multzo bakoitzeko garaileek, launa partida jokatu ondoren, final erdia jokatuko dituzte, eta final erdietan nagusitzen direnek, bi taldeek, finala jokatuko dute. Oraindik Lo erabaki mismo que gabe ponía ahí dago, es lo mismo non que ponía en jokatuko el dute. marcador cuando hemos llegado del descanso. Esan Porque tenía que ir dezagun- Villa a ponerlo, pero no lo está haciendo. Es que es un paquete. Esan dezagun bide batez, azkeneko norgia dauka ligako Espérate que te lo jokatu cuento. zuela Erranik, eliteko ligakoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Orain dela bi aste, 38. derbian, 6 ensayos, Gernikan, 4 transformaciones. eta Erranik irabazi egin zuen horri hori, lehen esan dugun bezala lehen zatian berdinduta bokatu ondoren, eta azkenean 22 eta 27 barkatu, lehen zatian kanta bateko aldeaz zaritu zen Errani, 12 eta 13, eta azkenean urbita zelaian 22 eta 27 Gernikak ensegu bat egin zuen, eta 17 tanto ostikoz, eta Erranik 3 ensegu egin zituen, Pito Vergara, ¿vale? eta 12 tanto ostikoz. Gainerako Vamos allá, venga. norgehiagoak, emaitzak, Concentraos, chavales. Larrozas 43, Belenosek 15, Valentziak 17, San Cugatek 44, Fenixek 33, Sabellesek 27, eta Cisnerosek 30, Pozuelak 29. Estua markagailua. Recibís blanco, sí. Madrilgoen arteko derbian. Hori, elite ligako jardunaldi dagokionez, 7. jardunaldiari dagokionez. Beraz, hauxe da sailkapena elite mailan ari gara. Gaur kopa dugu, baina elite Dime, man. mailan lehen postua Kataloniako San Cugat, 27 punturekin, 6 jokatu, barkatu, ¿Cuándo te refieres? 7 Cuando jokatu, juegas? 6 irabazi, Sí. eta bat galduta. Sí. Bigarren Hernani, Ellos lo que 22 no punturekin, pueden es desmaterializarse. O sea, lo que no pueden es jokatu, desaparecer. Ellos se quedan 6 estáticos. irabazi, eta bat Si no, galduta. hombre, a ver, yo qué sé, Hirugarren si me dices que Larrozas. con esto te golpea así, pero ellos se pueden quedar así, Zazpi partido ¿sabes? jokatu, ¿Me entiendes? 21 puntu, 4 irabazi eta 3 galdu. Hombre, siempre y cuando no te Laugarren agarre, no te golpee algo de eso. 7 jokatu, 21 puntu, Toma. 4 irabazi, bat berdindu eta 2 galdu. Fenix, Tranquil. 2 punturekin, 5. da. ¿Vas hacia la derecha? 7 Vale, partido va a ir hacia jokatu, ti, ¿vale, Villa? 4 irabazi, bat berdindu eta 2 galdu. Vergara, ¿estamos? 6. Pozuelo, Julio, ¿estamos? 7 punturekin. 7. Iker. Valencia, 12 ¿Dónde está Iker? punturekin. ¿Estamos, Iker? 8. Lesabile, 10 ¿Estamos? punturekin. Eta 9. Belenos, Horti, papa. 8 punturekin. Eta 10. Cisneros, 4 punturekin. Hori, elite ligari da. atrás? Orain kopaz ari gara, lehen jardunaldian, Hernani eta Labila Landare Rubi zelaian, lehen jardunaldiko partida, benmutzuari dagokiona. Bigarren zatia hasi da, Labilak No molesta. egin du erdiko sakea, eta orain eskura jokatu daian, Ten. Matamoros, Hector Matamorosek bikain hartu du baloia bi eskutara, eskuinaldera pasea, baina Ramon Ribas hor zegoen, Arturo Ribas hor zegoen, tartekatzeko eta jasore egin du baloia, baina Vamos aquí, chicos. aurrera joan zaio, ondorioz uztartze bildua Ambulancia. Labilaren alde. Labilaren alde.
Bain! Aitzimutzoak 10 metroko lerroaren gainean, uzartze bildua, eta Aguanta! Estanislao Perez. Uselo! Barkatu. Uzartze bildua. Álvaro Vilches, zek egin du baloiaren sartzea. Irabazi ere bai, Alicantearrek, ezkerra aldera, errekaldera. Suelta! Jokoan, eskuko jokoan, Labila, ezkerre galeraino, olbidu eta baita ensegua egin ere, ezkerra aldean, Número 11 azul. hasi, eta ensegua, Asier Redondok. Bigarren zati hasi eta berehala, Asier Redondok, ensegua, Labilaren alde, 7 eta 53, eta seigarren ensegua. Labilak 6 ensegu egin ditu. Ez pare kontatzen aritu naiz, 7 ensegu egin ditu jada Labilak. Ezkerre galean, Urume Arrekaren aldetik, zuek kokatzeko, eta luze gorantz ez du agetaratu, ez du hagen artean sartu baloia, eta jarraitzen du markagailuak, bigarren izatiko, bigarren minutuan indeko. ¿Qué le pasa? De esker. verdad. Joder, de verdad, macho. 7 eta 53. Lo miramos ahora, pero bueno. Zelairotik aterako du Joder, macho, Arrozpidek. Gora, baina errax Labilakoek bi eskutara hartzeko. Saiatu da Xabi Garmendia kontrario plakatzen, baina Quieto. metro batzuk irabazi ondoren, ezkerre galdera Álvaro Vilchesek, galderaino aileatuko da baloia, erasoan eskuko jokoan Labila. ¡Está ahí! Aurreratu Vamos a la ventaja. Aurreratua izan. Esa adelantada. Labilari Cámbialos. Aurrera erori zaio baloia Labilakoari, eta ondorioz 1, 2, 5. uzartze bildua. 1, 2, 5. Uzartze bildua. Eta aldaketek Vamos aquí. egingo ditu Hernani. Sí, aquí, mele. Hain zuzen ere, Vamos aquí. Aieko Miner zelairatu da. Erdian, uzartze erdia aritzeko. Aieko Minerrek baloia du Perfecto, eskuetan, gracias. uzartze bilduan. ¡Crouch! Labilaren zelaiko 10 metroko lerroan, Bain! gainean, baina Urume aldetik ¡Shoot! abiatu da. Beste, ongi irabazi dute Hernaniarrek uzartze bildua, eta baita eskura zabaldu ere ezkerra aldera. Orain uzartze irekia, Aieko Miner, Joseba Diaz de Mendibil, baloia jaso du, ongi utzi, orain zelairatu berri den Telmo Ibabe, merezi zenbaki hau ere zelairatu da, eta Es adelantado en el placaje. Se acabó. Sí. Oye, ya. Jonander Zapiain ere zelairatu dela. Partidari buruzko xehetasunak eman dituen, 17 zenbaki duen Jonander Zapiain eta Alfonso Infante ere zelairatu da. 5. Beraz, batez ere, aurrelarien arteko aldaketak izan ditu Hernanik, Buen partido. eta Labilak ere, oraintxe bertan, aldaketa. Julio, echamos una mano aquí, ¿vale? Gomez Salvadorrek zela irautzi du, bigarren erdiak, eta ikusiko dugu zein izan diren ordezkariak edo ordezkoak sartu direnak zelaira. Crouch! Epaiak aginduak, Bain! uztartze bildeko lehen lerroek uztartzea egin dute, Minerrek ongi sartu du,
Xavier Lukasek bikain jaso du lurretik, edo Hacia atrás. berdegunetik. Eta baloia lapurtza zirela erraniarrak, azkenean lortu du. El suelo, azules. Sí, estáis en el suelo. Lurrean zegoela, eta Atrás, por favor. horregatik adierazi dio zigor kolpea Labilari. Arrozpidek zuzen albora, Labilaren solo urtik 10 metro egingo du Son 6 azules. sakea. Jonander Zapiain, orain bigarren zatian zeleratu den. Aguantar en 10, ¿vale? Aguantar hasta que yo baje, ¿vale? Eta aipatu dugu ere, Xavier Lukas ere, orain lerro Sí, aguanta, se ha ido directamente al suelo. hilaratzean azken jokalaria duenak Hernanik. Xavier Lukas, luze beraren gana, baina Iker Izmendik ez du lortu eta orain erasoan, kontra erasoan Labila. Oso tinko, oso gogorra, baina plakatuko du. Azkenean, zorionez, Jonander Zapiainek plakatu du. Hala ere, eraso bortitza Hernanik. Eta orain bikain aritu da. Baloia lapurtzeko. Joseba Díaz de Mendibil. Fin ventaja, adelantado. Arrozpidek luze. Eskuin egalera. Lumea erreka aldera. Eta han izango da eskasa alboko sakea. Gracias, Julio. Gogoratu, Alfonso Infante, Jonander Zapiain, Telmo Marka Ibabe, aquí. eta Xavier Lukas eta Aieko Minere zeleratu dira. Lehen zatian Arturo Rivas izan da zelaian sartu dena. Eta horiek denak bigarren zatian aipatutako horiek. Ea alboko sakea. Cierra el pasillo, Blanco. Zikuñagako Gipuzkoako papergintzan diharduen Iberpapel iragarkiaren azpian. Está ahí. Berri xamarra, Hernanirentzat, laguntzaile ona, babeslea. Papelera Gipuzkoana de Zikuñaga. Orain eskasa Labilaren alde. Aguanten. ¡Úselo! Labilak jarriko du jokoan. Correcto, estamos fuera. Hain zuzen ere Álvaro Pinchesek. Horaz bidali du baloia. Hernania jaso. ¡Suelta! ¡Suelta! Labilaren zelaiko Suéltala, ya está. lerroan. Aguanta. Baloia eskatzeko epaia behin eta berriro, azkenean orain Jonander Zapiain, aurrelarien laguntzarekin, uztartze irekia. Anar Zelosegi jasoko du, Arrozpidek ostikoz jarritako baloi hori. Anar Zelosegirik Gaizka Arrizabalarentzat, ona Aieko Minere. Ventaja, fuera de juego. Fuera de juego. Kanpo adierazi du epaia. Número 7, azul. Hain justu ere, Asier Perez jokoz kanpo. Fuera de juego, 7 azul. Oraindik ere alde du. 7 azul, fuera de juego, sí. Usted. Atrás de allí. Lehenago, fuera de juego. Golpea adierazi zeukan ez epaileak eta abantailarik ez deneaz. Hernanirentzat baloia, Anar Zelosegik. Es increíble. Pasea azkar eta Jonander Zapiainek. Atrás, atrás. Jonander Zapiainek. Hernaniren bigarren ensaioa. Jonander Zapiainek. Hagen azpian, saiatuko da hagen azpian. Beñat Arizeta, beste pintanto gixeago batzeko markagailuari, Hernanire markagailuari. Aurrez aurre. Dale, 13, tienes 15. Iker Izmendik min hartu du, baina Te quedan 10. zuritu da, 10 segundu zeuzkan Beñat Arizetak eta 12:43 bigarren zatiko 10. minutuan. Amalau eta 43 beraz. Beñat Arizetaren gauzatzearekin.
amañado por el 7. Ez dugu esan, baina aize handirik. Aguantar, aguantar. Egoizi pikin bat bai, horregatik ospero temperatura 12 gradu inguru izango ditu hemen landare Rubi zelaian. Aguantar, aguantar. Landare Rubi zelaian guzkien tarte kalteratzen da. Uztartea ditugu. Ventaja. Horre laguntzen du, temperatura egoki izatea. Kirolean aritzeko. Jerónimo. Gaur esate batera. Adelantado que va lateral, ¿qué quieres? ¿Melo o lateral? Donostian maratoia, sekuloko jendetza bildu da. Korrikalari eta korrikale pata bestera atzetik, kirola egiteko gustorari ziren. 4 blanco, 4. Zer esanik ez. Go. Hernani eta Labien arteko norgia okan, ospero egokia kirolan aritzeko. Orain Hernani beste aldaketa bat egin du. Hain justu ere Peñatek zelairatu da. Ea ba, eskasa Labilaren alde, eta ongi jasoa bigarren zatian zelairatu den Xavier Lukasek bi eskutara, horri esker Hernani erasoan ari da, 10 metroko gainditu dute, aurrera hori da baloia, baina abantaila du Labilak. No hay ventaja, hay adelantado, vamos al primer adelantado. Ez dela abantailerik izan, eta ondorioz, Gracias, Julio. lehen aurreratuari, lehen aitzin paseari esker, horren uzartze bildua izango da. Bukol tabernaren iragarkiaren azpialdean. Eta hori izango da Labilaren alde. Okerrezpa gaude. Horren Álvaro Vilches ari da uztartze erdi lanetan. Crouch! Bueno, epaia gaigindu eman pasabidean baloia sortuko du aipatutako Vilchesek. Quietos, estabilidad. Eta Vale, nos hemos resbalado, ya está, lo corregimos, venimos aquí por favor. Egon kortasuna eskatu du epaileak. Vamos aquí, chicos. Kopako lehiaketa honetan, 20 talde ari dira, osteko lau multzotan banatuta, eta gu, zuzenean, behin multzoko norgehiagokari gatzaizkizue eskaintzen. Hernani Labilaren artekoa. Bai! Uzartze bildon momentuz markagailuan 14 eta 41. Labila zazpien zego egin ditu. Demasiada presión, Hernani, demasiada presión. Epaileak adierazpenak egin ditu, baina jokoa jarraitzen utzi du, badoa bakarrik, eta hemen Armaina aldeko egaletik plakaje ona egin du Beneta Arizetak, 20 ikusi duzen bezala plakatu du primeran. Orain joko zabaltzailea galtzen. Ventaja daban, juega! Pase egin du, baina ongi jaso dut Hernaniarrek defensan. Lakurtu ere hoi baloia, eskuine galeraino. Zangoz jo bai, Ibon González baina rebote egin dio. Labilako jokalari. Desde fuera, mira dónde estás. Barrazainak eskasa adierazi du. Lo que él diga. Ya está, pero él dice que no lo ha tocado. Hori adierazi du. No te rías. Eta paila kaso egin dio, biztan da. Eskasa orain, Hernaniek telepitxatuen pankartaren arean, ezpilean, keinu eragozietako duak adierazten duen. Aguanta, eso es, Pankarta ere, keinu, eta hor badu ere, Trastelekuk. Buen placaje, correcto. Alokaitutarako, Trastelekoak alkilatzen, alokatzen dituena, eta horren azpialdean. Labila orain erasoan, 20 metroko gaindituta, Hernaniren esparruan, Hernaniren zelaian. Él está en el otro. Uztartze irekia. Eta agintzen ari da hor Álvaro Vilches. Aurrelariekin jokatu. Placaje, suelta, Blanco, suelta. Askatzeko plakatua adierazten du epaileak. Plakatu askatzeko. Eta orain berriro, buelta eskuinaldera. Labila erasoan aurrelarien bitartez. Orain Animo Podelo kapitainak jaso du eta jarraitzen dute alegin eta la adelanta, la arranca. Alicantekoa. Laportu egin dute Hernaniarrek baloia, Natzelo segi erori egin da, Igriste egin du.
baina jarraitzen du baloiaren jabe izaten. Fin ventaja de adelantado. Eta sí, sí. Aieko Minerrek izango ona izan du, baina baita rebotea ere. Labilaren Ya está, perfecto, 3, ya está. baloian. Últimos pies. Irekia. Eso es. Juegue. Eta hor zegoen pres sartzeko Ramos, Cesar Manuel Ramos. Jarraitzen dut Alicantekoek erasoa. Zer adirazio epaileak. Detenido. Zigol golpea Abilaren kontra. Baloiari eusteagatik ez legalki, retenitua, alegia. Orain arrozpidek luze zango defentsan. Hernani jende desente bildu da, jende asko bildu da. Armaia ez tea, baina bestaldean, Repite, Villa. errekaldean, asko bildu da jendea, egia esan. Llegó bajito, Villa. Espainiako maila nagusiko talde batek, jasotzea, beti ere da, erakargarri. ¿Qué te hace? Hernanik eskasa irabazi, Joder. Aieko Minerrek luze, arrozpidek. Jarraitzen du Hernanik erasoan. 21 metro irabazi ondoren, Aieko Minerrek eskuinare da, nartzen osegik. Eta Jonander jatein zegoen, eskuinean zain. Hernani esegu lerroraino urbiltzen. ¡Suelta! ¡Suelta! Askatzeko Últimos baloia pies, atrás. epaileak. Hernanik eustatze irekia, Beñat iradik luze, anartze losegiri. Eta ezkerraldetik Beñat ariz eta ezin izan du. Nada, no está completado. ¡Suelta, suelta, suelta, Azul, suelta! Askatzeko baloia izaten dira Dabilakoei. Orain Xavier Lucasen baloiaren jabe. ¡Suelta! Zutze irekia, Aieko Miner baloia eskuinera zabalduz. Luze, Jonander Zapina zegoen. Eta anartze losegik berriro ensegua. Anartze losegik ensegua. 19:43 18. minutuan. Jonanderrek pase bikaina zegoen, Jonander. Oso azkarra da Jonander, jokalari gero eta sendoagoa, gero eta hobeto ari da, Jonander Zapien. Horrokatzaile, hirugarren erreonere joka dezake, eta azken pasean Anartz elosegin. Y se acaba de apagar. Lleváis 14, ahora 19. Yo creo que van 44. 19:43 gure ¿Qué dicen? kontuetan. Los chavatos, ¿se puede coger agua? Gracias. Beraz, azken jokaldietan, Muchas gracias, eskerrik asko. Jonander Zapien eta Anartz elosegi eta Jonander Zapien. Eta markagailuan 19:43. Hori da. Orain aukera, entsegu transformaketa, Beñat Arizeta. Eta baita gauzatu ere. 21:43. Hernanik lehen zatien ensegu bat egin du, eta orain bigarren zatian 3 ensegu egin ditu. 3 ensegu. Hemen ezakit seguro. ¡Un balón, por favor! Gehigarriak izango dira, azken finean ligaxka bada. 20 clavos ahora mismo. Gehigarrizko puntuak izango dira, hori ezakit norbait balimaki deitu dizagula. Tiempo de vuelta. Baina, badakizue, ensegu gehigarria lortzeko edo puntu gehigarria lortzeko, kontrario baino 3 ensegu egin behar dira. Aguanta. Momentuz, gehigarrizko puntu erasoko baldin badago, hori Labila daukan bere esku. Quietos. Sarrera falta egin du Alfonso Infantek, baloiri ustea lortu dute, eskuini galera errekaldera, Ibon Gonzálezek luze, No, barkatu, Jaime San Nicasio-ke luze bidali du baloia. Orain Labilaren esku dago, pase bitxia izan da, eta aurrera pasea baina abantaila legea Hernanik. Eta Beñat Ariz eta eskuinetik ezkerrera, Joseba Diemendila, Arturo Ventaja adelantado. Ruizek, eta orain pasea Beñat Etxarrik, barrualdera. Ventaja fuera de juego.
Jarraitzen du jokoz kanpo Labila. Fin ventaja. Baliatu du eta baiten sego egin berriro. Bikaina 15 blanco. Ari da Narzelosegi. Orain berez zigor kolpea zen Sí. Labilaren kontra. Baina abantailek aplikatu du epaileak, abantailek adierazi du eta Narzelosegi Hogeita bat garren minutuan Hernán Irenen segua. Se ha quedado enganchado el 7 azul con el 3 blanco. Ojo, ¿vale? Echar la vista atrás. Hernán Iren laugarren Te quedan segua. 20. Sí, 25, perdona. 25. Momentuz, 68. Labila zazpi egin ditu eta 68. Hernanik lau. 62. Epaileak ere 15 galdua ahora. du markagailua, baina hogeita zei eta 43 Labilaren alde. Orain baina Arizetak aukera du agetaratzeko, baloia agen artean sartzeko. Zangoz eta baita lortu ere. 13 blanco, 2 puntos. Discúlpame. Vamos por el 22-30. Oso gutxitan utxe egiten du, edo oso gutxitan ez du baliatzen Beñatek. Eta ongi ari dira. 3 azul, 10. Hernán 3 azul, 10 azul, cambio. aldaketak egingo ditu. Juan Ignacio Pérezek 17 clavados. 17. Dile al partida amaitzeko 17 minutu que siempre está ahí un pasito ahí justito. Dale, Tano, dale. 28-43 Labila alde, baina Ala, bigarren zatian aldaketatxo batzuk egitearen balioaz, Hernani ongi ari da erazoan eta Fin ventaja de adelantado. Iragin hor markagailuari dagokio. Aguanten. Labila uzartze irekia, Labila Salvador Caputo ere zelairatu da Labila taldean. Orain bikain No hay ventaja. Bikaina egin du enek Aieko Minerrek plakaje aparta egin dio Nicolás Poncelori. Ondorioz, baloia aurrera hori zaionez, Poncelori orain uzartze bildua. Labilan Alfonso Castro ere zelairatura, 21 zenbakia duen hori, ikusten duzuena irudian. Pentsatzen dut aldaketa ja denak egingo dituzela. Aukera ere baliagarria da, olako partidu batean, aldaketak egiteko. Aieko Miner baloia esartu du, Xavier Lucasek eskuina aldera, hor bi bateko jokaldia egin, Narzelosegi Arturo Ribasik, Arturo Ribasek. Ai! Diego González eman dio baloia eta honek eskuine gala saiatu da Zangoz. Marca aquí blancos, porfa. Erasotxo ostikada egiten, baina ez du nahi zuena lortu. Ondorioz, zelai Ya lo miramos nosotros. En una tasqueda ya enganchó con el 18. Ah, no, tú no eres el 6. Discúlpame. Era el 16, Julio. Vale, perdona. Ese, vale, es que el 6 está fuera. Se lo he dicho al 18. Iragarkiaren azpialdean, balbolak egiten dituen lantegia da, alon. Eta baita ere, pneumatiko zuria, goziriak da, lantzen dituen. Está fuera de 5. Lantegia, hemendik hurbil, landaretik hurbil dagoen. Lantegia, aspaldikoa, pneumatikoz uria. Oh, gracias. Ea ba, zelai erdian gutxi asko. Labila bai, pase berezia, Jon Anderrek zangotra bat du, kontrarioa. No, ya está. Jon Ander zapien leku guztietan dabil. Eta orain uzartze irekia. No. Labilaren alde, baloia behai dute eskuetan. Uzartze bildua. Salvador Caputo ikusi dugu Caputo, baina Hernanik lapurtu du baloia. Eta arrozpidek urrundu, baina zelai erdiraino. Hor jaso duena, Estanislao Perez izan da behatzi zenbaki duna, eta orain hirugarren lerroko Asier Perez ¡Hacia atrás, juega!
ezkerraldean bideratu jokaldia, eta han Urumea errekaren aldetik, Detenido. zigor kolpea, plakatua eusteagatik, askatzeagatik, hori da epaiak adierazi duena, eta guk barari egingo diogu kaso, zigor kolpea Labilaren alde. Hain justu, errekaren aldetik, Urumearen aldetik, eta eskasa izango da, 5 metrora, Hernaniren segulerrotik, 5 metrora aukera ezin hobea, Labilarentzat baloia eskasean jaso, alboko sakean, eta Uztartzelaxoa osatu ondoren, askotan hori egiten baita, bultzaka, Hernaniren defentsa gain ditu, eta 8. ensego egiteko aukera balia dezake Labilak, hori da luze, atzealdean baloia, bi eskutera, Uztartzelaxoa osatu, bultzaka, pixkanaka, dena batura, Labilakoak, urdinezkoak, denak batera, Uztartzelaxoa horrein eta ensegua. Berriro aurrelarien ensegua, ikusi nahi genuke, nork egin duen, eta 8. ensegua. Seis, 7. Sí, por favor, muchas gracias. Baina aukera inobea, naiz eta aldamenean 12 minutos. beste bitanto gehiago eskuratzeko markagailuan Labilak. Aurrelarien bitartez egindako bigarren segua, izan da hau, bigarren segua edo antzekoa, eta Juan Ignacio Pérezek, ez orpokatzaileak, Cesar Emilio Gómezak. Eta baita gauzatu ere. Hogeita 8, 50 markagailuan. Ensegu transformatari. Ahí adelantado. Condelo, Jerónimo. ¿Tú crees que será ahí? No. Ahí adelantado. Vamos aquí. Bigarren zatiko 23. minutua bete denean. 28 eta 50 Labilaren alde. Markagailua nonbait arazoak ditu, baina eskuz jarritako zenbakiekin, hoiz irazten digu, 28, 50. Eta baliatuko dugu, haue baino maila altuago duen Baionari buruz hitz egiten, Frantzeko topa 14ean diharduen Lapurdiko taldea, Euskal Herriko taldea. Crouch! Garrantzitsuena. Bang! Atzo partio jokatu zuen eta Parisen Racingen kontra 27 eta 27 galdu zuen. Hala ere hor diardu 5. 6. postuan, ze gaur ere partida badira. Eta Baionak beraz 27 eta 27 galdu zuen. ¡Suelta! Atzo Ya Parisen está, perfecto, bien recuperado. La arrancan arriba. Hernanin aieko minerre baloia Bien. pasadio Nartzelo segiri. Bueno, suelta azul. Eskuinera jokatuz. Tiene que soltar 22, tú agarras antes de que se vaya el placador. 27ari adierazi du zigor kolpea. La pescada. Baina ez legalki heltzeagatik zigor kolpea Hernanirentzat oraintxe bertan eta geratu egin da jokoa. Kolpe izan du Hernaniko jokalariak ikusten duzu bezala etzanda dago berdegunean, eta lehen aipatu dugu Espainiako ohorezko maila adieraziko dugu, azken finean Labila Espainiako maila nagusi datorrelako, eta Ordiziare hor ari delako. 5. jardunaldian El Salvadorren kontra 29 eta 23 galdu zuen,
Pepe Rojo zelaia eta 6. jardunaldian. Ok. Burgosen kontra etxean, Altamiran, 20-26. Ondorioz, Favor. hau da sailkapena maila nagusian lehenengo 2 postuetan. Burgos da lehen postuan, 21 punturekin. 6 jokatu, 4 irabazi, 1 berdindu eta 1 galduta. Eta bigarren postuan, Valladolidko Kesos Entrepinares, 19 punturekin. 5 jokatu ditu, 6 bila. Eta 1 galdu. Eta Anpo Ordizia, Euskako taldea, Goierrikoa, 10. postuan da, 6 puntu dituela, 5 jokatu, Ya está. 1 irabazi eta 4 Aguantar. Hemen jarraitzen dugu, Landare Tokio Rugby zelaian, Hernani erasoan, Sumol, ventaja por lado. Abantaila duka Hernani, eta zigor kolpea Labilaren kontra. Ensego lorrotik hurbil. Eskura jokatu dute, baina eta laizetaren zazetasea, baina Labilako moztu eta orain kontra erasoan. Zangoz jodu Estanislau Perezek, baina bikain jaso du Arturo Ribasek, Iker Izmendi, Xavier Lukasi, Julen Kanori, Oran Aieko Imenerrek, eskuin aldera, urume aldera, ¡Suelten! Ibon Gonzálezi Aguanten. bideratutako jokaldia zen, baina orain Jonander Zapienek, Arrozpidek, Arturo Ribas, hor da, plakatzeko kontrarioa, hain justu ere, Abel Ferreira plakatu du, eta orain Uzartze irekia, Recto. Estanislao Perezek ¡Suelten! berdegunetik jaso, taldekideari pasa, eta orain aurrerari bitartez metroak irabazi nahi ditu Labilak. ¡Suelten! Beren ensegulerrotik 8 metrora. Orain Uzartze bildo horretan. ¡Úselo! No, hombre, no. Berreskuratu dute Labilakoek, Zangoz defensa gostika da. Va de azul, va de azul. Va del azul. Ya está. Juega, la recupera bien. Sí. Berreskuratu dutela eta baita Uzartze irekia eragin ere. Juega. Baina Hernanirentzat baloia laportu dute, Peñatiratik baloiari utzi. Suelta, fuerza. Atrás. Uzartze irekia, Jonander Zapienek, zela dirazi du. Adelantado. Aurreratua, baloia itzin pasea izan dela. Eta Labilaren aldeko. Vamos a ir aquí, ¿vale? Bildua. Porque esto está lamentable. Aipatu dugu Espainiako mailari dagokionez eta orain emakumezko maila nagusiari dagokionez. 8 taldeari dira eta 6. jardunaldian Getxok. Espérate, sí. Tenemos un jugador en el suelo, está parado. 17 eta 27 galdu zuten Valladolideko El Salvadorren kontra. Baina, hala ere, hori 15ean izan zen, joan den asteburuan, sailkapenean, primeran daude Getxoztarrak, lehen postuan El Salvador 29 punturekin, eta bigarren 20 punturekin, 6 jokatu, 4 irabazi eta 2 galdu. Vamos, Hernani, por favor. Tiempo de vuelta, 6 minutos, ¿vale? Jerónimo, 6. 7-8 minutu falta dira partida amaitzeko, arauzko denborari dagokionez. Gogoratu, bigarren zatiko azken minutuetan sartuta, azken 10 minutuetan sartuta, Hernanik 28, Labilak 50. Emilio Gomezek egin du Labilaren 8. ensegua, eta bien bitartean Hernanik 4 egin ditu, beraz, ustezko erasoko puntua eskuratuko luke Labilak, eta sailkapeneko buru jarriko litzateke. Horrela amaitzen bada bederen norgehiagoka. Orain Hernanirentzat aukera izan daiteke, indartsu bultza ezkero, baina errepikatzea egindu du epaileak. Gogora dezagun, Hernani dituen bazkideen artean, zenbait tabernak zozketa egiten dutela, eta oraingoan 29 zenbakia suertatu da. Hori 5enea tabernak eskaini du.
Baina baditu Hernani beste babes batzuk, beste papergintzan diharduen Garbi, Kominter ere laguntzaile du, gasolindegia Kanabel, Abia enpresakoa, erreformak eta eraikuntzetan diharduen Big Mat Arizeta, Goros ere laguntzaile du, Hernani bitartean bultzaka, eta zerra dirazi du, zigor kolpea, Oye, por favor. beheratzeagatik, lehen lerroa beheratzeagatik, labilari. Azkar jarri du jokoan Hernani, baloia. Aguanta. Azkar, eskuinera zabaldu orain, baina hor defensa zorrotza indute labilakoek. Eta 4, oye, zigor por favor. kolpea, berriro labilaren 4 alto. kontra. Lau zenbakiari uste genuen txartela erakotziko zila, baina ez. Ea ba. Azken minutu hauetan, Hernanik lortzen duen bere bosgarren entsegua. Cuenta. Xabier Lukasek jarri du jokoan. Eta barrualdera eginez, entsegu lerroan daude, gainean, kasik, Hernaniarrak. No, suelten. Corto, es corto. Baloi dauzeko, epaileak agintzen. Es corto. Eta orain, aukera jokaldiren bat egiteko, baina defensa ere gogorra da. Nik uste zabaldu ingo dutela baloi hori. Aieko Miner Press, baloia berdeunetik jaso eta zabaltzeko. Edo, Jonander Zapinera ezkerrean da, eta primeran jaso du baloia Beñatiratik. Gracias, Villa, gracias, Villa. Dicho él. Me lo ha dicho, gracias, Villa. Muy bien, Villa. Lasaña lagundu hori epaileari. Ensayo del 3 blanco. Egin duen ensegua baliatzeko. 2,5, ¿vale? Baliotzeko. Beñat Irati. 3 minutu geratzen dira bukatzeko eta markagailua. 33 eta 50. Beñat Iradik Hernaniren bosgarren ensegua. Te quedan Aukera du Beñat 25. Aizetakoren, 35 eta 50ko markagailuratzeko. Para el final te quedan 2 minutos ahora mismo. 35 eta 50ko markagailuratzeko ez du bat ere zaitasunik. Beñat Arizetak dena sartzen ari da gaur. Eta baita erdietik ere. 13 blanco, 2 puntos. 13 puntos. 35 eta 50. Atzo beste, nazioarteko partidetan, test partidetan, udazkeneko test partidetan, partida asko jokatu ziren. Nabarmenduko nuke Minuto y medio, ¿vale? Frantzia 48, Australia 33 eta beste Azul se ha marchado ya. asko izan ziren. Hecho, Irlanda, perfecto. Afrika, Inglaterra, Minuto y medio. Argentina, Minuto y medio. Georgia, Japón, Rumania, Uruguay, Gales, Zelanda Berria, Espainia, Fiji, Portugal, Kanada, Italia, Chile, eta gaur Eskozia, Tonga eta Inglaterra, Argentina. Nazioarteko test partidetan. Aquí. Marca aquí, Hernani. Atzo zati bat ikusiari izan genuen, Australia, Francia, Australia eta... Son 6, Hernani. Aukera 6. askoko partide jokatu zuten. Aguanta 10, ¿vale? 9. Ea ba, eskasa armaiaren aldetik, Labilak aterako du, hain justu ere Domenico Ferrarik, Luze, Salvador Caputo partida jasu, eta horren jarraitzen du Hernanik barrukatu Labilak, erasoan zartze bildu irekia hartu, ezkerrera Suelta, quietos. Ya está. Eta erasoan jarraitzen dute Alicantekoek. ¡Aimol! Justo. Quietos, calma. Ya está. Calma, chicos. Atrás, ya está. Atrás. Es la última, señores. Es la última. Señores, ya. A jugar. Último balón, por favor. Vamos aquí. Aquí, por favor.
ondoko hau. Hain zuzen ere, minutu eskaso bat geratzen delako, azken jokaldia izan daiteke. Okay. Julio, desde donde estás, échame una mano, ¿vale? Vale. Pasa, porfa. Gestió Zuria. Vale. Segundas. Guazen, dena. Crouch! Point! Bi uztartzeak elkartuta, ya da. Arriba. Bi lerroak. Vale, lo estoy haciendo lentas como antes. Vamos a aguantar ese set, ¿de acuerdo? Vamos a. Sé que es complicado, pero vamos a intentar aguantar. Eta horri eusteko. Posizio egokiari eusteko. Aieko miner, baloi eskuetan. Vale, se cambian, se pueden cambiar. Están todos marcados de todo. Bigarren zatian zeleiratu den uzartze erdia. Azken jokaldia izan daiteke, ea, bueno. Crouch! Arrisko ondiegi hartu gabe, arrisko pikin bat jokaldia egiten duen erranik. Set! Bueno, gaurko 6. ensegua egiteko. ¡Ventaja! ¡Juega la ventaja, Hernani! Abantaila du Hernanik. Arrozpide baloian hartzelo segiri, luze. Ventaja. Baina oraindik abantaila du Hernanik. Arturo Rivas baloiari hautsita, zigo golpea Labilaren kontra. Hori zuen adierazita. A lo mejor lo que tengo que dejar es. Epaileak. Arturo, ven aquí, por favor. No. No hace falta, los gritos son innecesarios, ¿vale? Venga, vamos a dedicarnos a jugar, ¿de acuerdo? Gracias. Derrumben, número 1. No quieras, 10. Zigo golpea batzen bakiari, bueno, lehen lerroa behiratzeagatik, erregalki, orain luze, eta ea eskasaren ondoren, azken jokaldian, Jerónimo, duen. En melee, si la melee progresa, tenéis que retroceder. Eskasa. Han ikusten kapa, autosuedia, autoak, erleak. Aguanta, 16, aguanta. Iragarki horien azpialdean, eskasa eta baita irabazi ere. Sí, correcto. Suelten. Aguanta, quietos ya los dos. Juegue, me quito, perdona, juegue. Aurrelarikin jokatzeko agindua Aieko Minerrek. Eta berdegunean baloia, saltze irekia, Aieko Minerrek eskuinaldera. Baloia etiko eutxi, Aieko Miner, baina ez dute kontrolatu errania. Sobre él. Baloia erasoan jarraitzen du ala ere. Ya está, ya no, pues vete a por la pelota, no a por él, porque la aplacas. Estás bien. Ken jokaldia, Aieko Minerrek eskuinaldea, errekaldera. No te preocupes. ¡Ventaja! 7, está en ventaja. Abantaila Hernani. Sí. Zigor kolpea da, baina abantaila Hernani erentzat, Aieko Miner. Eta orain luze, Arturo Rivas jaso dezan. Segurazki zigor kolpea diraziko du. Hori bai zeukan aurretik adierazita. Zigor kolpea eta hori baliatu du. El 7, una jugada de ataque, lo siento. Asier Perezen. Tarjeta amarilla. Zigor kolpea eta txartel horia gainera. ¿Cómo? No lo hemos visto, vale, lo echaré un vistazo ahora. Asier Perezen. Por favor, adelantado voluntario del 7, ¿de acuerdo? Txartel horia Asierrentzat. Asier Perez, Lamilako jokalaria, jakina. Un momento, apunto la tarjeta. Kolpean zera bakitzen duen, segurazki Número 7 en el 8. Albora bidaltzea erabakiko dute Erraniarrek, eta handik, eskase irabazi eta beraien partiduko Piden melee. 6. ensegua egiteko. Eta kapitainak, Iker Eizmendik, uzartzea egitea deliberatu du, eta hori adierazi dio epaileari. Beraz, ze bilduan alba da baloia irabazi. Eta azken jokaldi besterik ez bada, tanto gehiago berezkunatu. Orain, uzartzeko,
bi lehen lerroak, baita baloi irabazi ere, bultzaka, Hernani bultzaka. Atrás. Hernani bultzaka, Xavier Lucas, luze, arrozpideri, baina bikain plakatu dute. Joko zabaltzen Hernaniarra, eta orain esegulerotik 5 metrora dira Hernaniarrak erasoan. Uztartze irekia, Iker Izmendi baloia ez Aieko Minerre, baloia zabaldu du, baina berriro barrura. Azken uztartze irekia izan da dila, eseguaren eseguarekin amaituta. Bultza Hernani. Zakigu. Nahazpila honetan zer gertatuko den, eta zigor kolpea Hernaniren alde. Zigor kolpea Hernaniren alde. 35-50. Markagailu egokia, Hernanik lortu dena, kontuan hartuta berez Labilak maila hobea duela. Hala izan beharko lukeela. Por favor. Mira. 5 segu eginda. Orain gogoratu gaina Labila jokalari bat gutxiagorekin dihar duela. Uztartze bildua Labilaren seglo errotik 5 metrora. Ez da aukera txarra, baloiaz jabetu. Eta bultzadaren bitartez, edo hirugarren erroko aurrelari bitartez, jokaldia egiteko. Tira. Agindua ematen ari da Hernani, epailea, baina beten egin du. Ea ba, berriro uztartzea. Lehen lerrokoak besarkatzeko pres, edo elkar heltzeko pres. Aieko Miner, baloia pasabidean sartzen, Hernani baloiaren jabe. Aguanta, sí. Bultzaka. Jokalari bat gehiago dira Hernaniarrak. Eskuinera bideratu da. Luze, eta ensegua. El 20. Ensegua Xavier Lucasek. Xavier Lucasek, ensegua. 40 eta 50. Seigarren enseioa taldearentzat egin du Xavier Lucas, bigarren zatian zalaira dutu duen. Hirugarrengo Así me gusta. Hirugarren lerroko jokalaria. A punto ya. El 20 y el 30. 40 eta 50. Markagailu egokia. Gure ustez, zein zeu egitea Labilari, garrantzitsua da. Naiz eta Labilik zor egin dituen. Beraz, ustezko gehigarrizko puntei dagokienez, erasoko punturik gabe geratuko da Labila. Hernanik baino, bi ensegu inditulako soilik. Hortxe geratuko da markagailua, baina eta alizetek ez lotu. Uztartzea, 40 eta 50. Hernani baino maila altuagoa duen, ustezko maila altuagoa duen Labilak, irabazion orgeiagoka 40 eta 50. 8 ensegu eginda eta Hernanik 6 egin ditu, beraz. Jokoari ere nik uste du entretenigarria izan dela. Zenbat momentutan eraginkorri izan da Labila, ensegua bata bestera atzetik egiteko. Baina Hernanik bere ahalegina egin du eta baita fruitua eman. Zelaiaren hartzean edo okupazioan eta baita baloiaren jabetzan ere hobetu egin du Hernanik, bigarren zatian, eta lehen zatian 7 eta 38 galtzen aritu bada ere. Partido. Gero 7 eta 43, 12 eta 43 Zapienek egiteko enseguari esker,
Emeretzi eta 43 bigarren minutuan. Enhorabuena. Jonalde eta Anartzen Gracias, Villa. arteko jokaldia. Gracias, Tocayo. Anartzekin segua 26 eta 43, berriro Anartz erosekin segua, laugarrena taldearentzat. Benetari zata japeitu du seguak transformatzen. 28 eta 43. Gero, ensegua Labilak taldearen 8. egin du Emilio Gomezek. 28 eta 48. Ondelo, 50 garren tantoa bideratu du, eta gero ja partida amaitzeko 3 minutu falta zirela. 33 eta 50 Beñat iradik egindeko enseguari esker. Arizetak ez dut egin, 35 eta 50 eta azken jokaldian edo partida amaitzear zegoela, Xavier Lukasek taldearen 6. ensego egin du 50. Partido entretenigarria, markagailu parekatua, naiz eta lehen zatian 7 eta 38 amaitu. Gero, gora egin du Hernanik, esaten ari ginen, eta jokalarien aldaketakin ere, asmatu du taldeak, eta azkenean, Espainiako Kopako, Kopa bakarriago, maila nagusiak, Espainiako Kopako lehen jardunaldian, Hernanik eta Labilak, hemen landaretok errubizelaian, Hernanik 40, Labilak 50. Datorren jardunaldian, Hernanik Katalunia jokatuko du, bere mailako San Cugaten kontra. Horatu, talde bi hauek, San Cugat eta Hernanik, elite mailako lehen eta bigarren postuan dira San Cugat, lehen postuan Hernanik bigarren hori, abenduaren 7an izango da. Ondoren, berriro kanpoan hariko da, abenduaren 13an, Sevillan Zientziasen kontra, haure maila nagusikoa, eta azkenik, laugarren eta azken partidua Kopakoa, lehen fasekoa. Hernanik etxean jokatuko hemen Landaretok errubizelaian, eta talde handi baten kontra, Valladolideko El Salvadorren kontra, abenduaren 10ean. Ondorioz, lehen estreinakoa egin du Hernanik Kopan, biztan da, bere maila handiagoko diren taldeen kontra, arazoak izango dituela, baina gaurkoan uste dut baikor izateko moduan izango direla hernaniarrak. Gure partetik, besterik ez, esan bezala, El Salvadorren kontrako partida arte, abenduaren 10 arte, ongi izan!